Bueno, Pello Zabala izan da gurean, lehenengo administrazio kontseiluan sartu zeneko edo parte hartu zuen taldeko figura horietako bat, ez da, beste guztiekin batera egin zuten ekarpen neurrigabe hori, prestutasun itzelarekin agertu ziren parte hartzera, eta guregatik beren izena eta beren izatea eskaintzera. Eta hori da, bueno, eskertuta joan da, baina eskertu ezin daitekeen, sekula guztiz eskertu ezin daitekeen ekintza bat, ezta? Halako eskuzabaltasunarekin eta halako momentu zailetan guregana etorri izana eta parte hartu izana, ez? Bueno, nik esango nuke pertsona jakintsu bat galdu degula. Eta ez jakintsua bakarrik baizik eta seguruna jakintsuenetakoa. Eta, bueno, pertsona oso jantzila, baina jantzila kulturan eta jakintza herrigintzan jakitun azalako eta egilia azalako. Eta, bueno, nik ustez galtzen degula gauzak esateko grazi berezi bat, galtzen dugu elegantzi bat itzeiterakoan eta gauzak esaterakoan, doktorezi bat. Zeukan komunikatzeko gaitasuna, komunikatzeko era, hizkuntza erabiltzeko modua eta entzulengana iristeko hizkuntzaren dominio hori eta komunikazio ahalmen hori, nik uste da azpimarratuko nukela hori, ja pixkat galtzen ari geana. Jakobak esatzen zuena hizketarako grazia hori. Hori izan nik uste dut Pellok zeukana aparta eta hizlari dotorea eta iritsi egiten zen. Beraz, gizon ondido joan zaigu, gizon oso maitatu oso gertukoa, eta beti ongo da hor gure imaginarioan, euskaldun guztien imaginarioan. Sekulako kolpea izan da niretzat. Honan etorrela, aldapan gora, pentsatu dut momentu batean, ea Arantzazu zeruan ote zegoen, eta gero pentsatu dut, agian Pellok pentsatzen zuela, zerua Arantzazun zegoela. Ez dakit, baina erreferentzia hori ere ekarri nahi nuke, hain zuzen ere Pellok bere sinismenetik, bere sinismen hori konpartitzen ez gendunekin zer nolako errespetua, zer nolako gozoa izan zen azpimarratzean niretzat oso garrantzitsua delako, beti zubiak eraikitzen aritu izan zalako, euskalgintzan, euskararen alde, herri honen alde, beti alboan, beti umil, beti isilean laguntzen, indarra ematen, indarra barreiatzen, eta zer esanik ez, ba nik oso gertuan ezagutu nuen komunikabideen mundu horretan ere, ez da? Guk beti hemen ezagutu dugu, eta guretzako bisita derrigorrezkoa zen behar gana honera etortzea, ez? Eta behar beti goxo hartze egitun, normalen hortxe etxoitxe zigun, da bai, txiki goianen bai mendia, bai kolegion bai pelotan, eta bai noski Baskari mordo enditxeu, eta oroitzapen oso goxoa dauku behataz. Oso oroitzapen onak izango ditut beti. Ze oso ondo portatzen zen gukin, gure saiatzen, behakin ondo portatzen, moretsua zen, gustatzen zitzaizkion gauzak egiten zitun eta humorez, eta egia zen oso oroitzapen onak egin gehiatuko naiz. Kanpora begira gauza asko ikutu ditut, eta hori horiek ez ditu aipatuko ezaguna dela erako. Barrura begira, en kambio, bueno, ba, musikari ona zen, berak musika asko sortu zituen edo moldatu zituen, ezta? Batez ere balizkizunetarako, Anaidi Barrurako bizitzarako, Anaidi Barruko bizitzarako, gero, bueno, bestalde ere kultura hundiko gizona zen, oso irakurrezalea. Eta gainea, gauza askotaz irekortzen zuen. Etzen, ze esango duen, mono irekurleoitako bat, bezik eta, bueno, politika, kultura, natura, bueno, mila gauza ez da. Orduan ba, bueno, nolabait esateko, ze esango du banik, orain jakintxuak oso espezialeatua dira ez da. Pello ez, Pello zen irikia. Eta horrek, ba, bueno, barruko bizitzarako ere ba, asko laguntzen zuen ez da.